Markel Olano Gipuzkoako diputatu nagusia Zubietan egonda gaur arratsaldean, Errealaren entrenamenduan. Jokalariekin egon nahi izan du animoak emateko. Azken jardunaldi hauetan talde txuri-urdina lehenengo mailara igoera jokatzen ari baita. Nik uste dute hor badagoela gizarte oso bat, azkenean 20.000-21.000 pertsona 15 behin joaten direnak anoetara taldeari babesa eskaintzea, hori da niretzako oinarrizko elementua. Eta gero nik taldeari pixkatola zaletu bezala eta bazkide bezala ikesten dudana da sendotasuna handia, psikologikoki eta fisikoki baita. Entrenamendu hasi aurretik bildu da jokalariekin, taldea ligan 3. postuan dagoen Kartagenaren aurkako partida garrantzitsua prestatzen hasi aurretik. Errealeko presidente Jokin Aperribaik diputatu foralari Zubietako instalazioak, eraikuntzak eta zelaiak erakutsi dizkio. Bisitaren helburua jokalariei kemena eman eta diputazioak klubeko jokalari gazteek eta profesionalek Errealaren alde lan egiteko erabiltzen dituzten instalazioak ezagutzea izan da. Gipuzkoar guztien izenean helaraztea gure bultzakara, gure laguntza, babesa, eta baita ere gure optimismoa. Nik uste dut aurten iotzeko aukera edukiko dugula eta hori bizikte konfiantza hori eta babes hori eskaintzea.